Gogoratzen alduzue Arturo erregearen kondaira, Eskalibur espata arrokatik atera eta errege bilakatu zela. Koipe hau guztia askatzea lortzen badut, ni ere errege bilakatuko naiz. Eta hau guztia nire erresuma izango da. The Kingdom of Zukalder. Mitoak, magia eta borroka epikoak gustatzen zaizkizue? Ba gaurko saioa, ez galdu. Kusikoz. Kaixo launak, ongi etorri, eta haupa Paul Urkijo, eta haupa Edurne, zer modu zaudete? Ongi, hementxe dazkau, Irati pelikulako zuzendaria, eta protagonista nagusia, ez da? Bai. Ze, gaur, 24, zenbat egun gaurko egunan zai, txitxare zemuz daude? Gogotxu, ateatzeko guakin, ez da? Bai. Ondo. Bueno, zuen pelikula, zer da? Mitologikoa, erdiaruan dago kokatua, abentura, zer topatuko dugu bertan? Bai, da pixkat abentura eta euskal mitologiari egindako omenaldi bat, ez? Non barneratuko garen erdiaroko historia horretan. Esan dugunetikan pixkatanetik harrapatuko dugu orduan, ez da? Hori da. Bikain, ondo pasako dugu, seguru, Zukalden zemuz moldatze zeate. Ondo, gaizki ez. Jaten, hobeto. Labanak eta ondo moizitu zuen ez da? Bai. Bueno, borroka bat ingo deu, borroka, pelikulan bezala. Gekarri dut nire labana. Oi, ama, nahiko ondila da hori, Honekin moldatuko naizela usten dut. Bai. Venga, borrokan sekuentzia, lehenengo toma. Bueno, bikote eta laguna, garatuko izuet pausuz nundik noa ebiliko gehan, bale? Patata betiak ingoitugu, patata betiak aragi eta barazkikin. Hortako ezingo dugu, patata hauek ingoitugu egozi, uretan, egozi hostian bai irikiko itugu, barruko ateko jo aragila, eta patata hori nastuko dugu, barazki hauek errekoitugu lapikuan. Errekoitugu bai piper gorria, piper berde eta tipulina, baratzuri pixkatekin ebai, aragila botako dugu bertara, baitare, barruko patata sobratu zaiguna, eta berta botako deu, piperrautza eta kurri pixkat. Nastuko deu, eta horrekin ingo deu, patata bete. Laberatuko deu, bete garriakin, eta 15 minutu hola egongoa, atako deu, gazta jarriko deu, eta orduan gratinatzen jarriko ditugu. Bale? Hoizangoa gorko plateran oinarria. Baina lagungarri bezala pare bat gauza ingo izkio. Bat, ingo deu, saltxa bat, irugilarrana. Hortako ingo deu hemen maionesa bat arrautza ospin, olio eta gatzakin, beste alde batetik ingo deu lapikon gorritu irugilarrak, eta irugilar horrei gero gehituko jo piperrautza, tipulautza, siapia, soia pixkat, eta elkartuko deu maionesakin hori guztia. Orduan zangoa maionesa bat aberastuta. Bale? Eta, patatakin bakizu beti maionesa holako kondo tortzen diala, ez da? Eta gero lagungarri bezala, hori nola nahiko astuna dan entxalada bat ingo dugu, ondo gelditzeko. Eta entxalada diteko ingo dugu hemen piper horilla eta gorrilla, morroiak diala, ingo dugu tiretan, eta ingo dugu laberatu. Ontzi batian, tomati gerexikin, eta baitare baratzuri osuakin. Gero, ateatzen deunian labetikan, ingo dugu, nola hau dia, biguinak egongo dian, puria ateako dio, eta piperra eta tomatekin nastuko ditugu. Hoi nastuta dakaunian, gero ingo dugu, hau, plateran oinarrian jarri, gazta erdin, eta albaka, soia, sesamo pixkatekin da enbela rautz batzukin, lagundu, eta plateratu. Ados? Nahiko landak hau, ez da? Txura ona. Bueno, ingo deuna da, behitu, bat, alde batetikan, hau, kendu txortena, tiretan jarri, eta esan deuna, laberatzeko prestatuko dugu hemen, bale? Geresi tomatek errezingo dugu, bertan jarriko ditugu lagungarri bezala, eta baratzuri alia osua. Orduan, hau eta hau, nahazue bakoitza bat, tiretan jarri, eta bertan, haula, abertzenek ditun tirago xogo, bale? Ondo, bikote, eta nik hau egosten jarrikoet, eta betegarria piperrak eta tipurar, bai potxatzen jarrikoet. Bueno, bikote, zeu sartak izan zeate olako pelikula aurre amateko. Hemen Euskal Herrin,
gure mitologiakin, eta zen lan, ze leku. Nik ikusita, ezin dut ezer kontatu, baina ze pelikula potentia, Bai, bueno, urteak izan dira, lanean. Urteak, errez izatea, Ai, ama, 5 urte. 5 urte, bai. Jope. Eta... De hilia txurituta da, nahintzait 5 urte hauetan, hemen. Bai. Baina, bueno, ilusioz, ez? Azkenan da euskal mitologiari buruz egiten du, ni txikitatik beti maitatu izan dudana, eta baita Euskal Herriko historioa. Eta azkenan dituzu pasioarekin, ez? Eta urteak pasatzen dira, baina aurrera egiten zu buru gogor. Ona. Eta pelikulak, ze kontatzeu, zertan oinarrituta da, aski? Bueno, peliak kontatzen du, 8. mendean, Pirinioetako Baiaretan bai, dagoen jaun gazte bat, Eneko Aritza gaztea, bere Baiarako jaun izateko demostratu beharko du bere balia, ez? Eta horretarako, iratiko janan murgildu beharko da, eta horretarako eukiko du irati deituriko emakume misteriotsu bat, eta euskal mitologiako mundu misteriotsu horretan murgilduko dira. Eta, bueno, iratik bertan misteriotxua izan da, nola sentitu zera bertan pelikula? Nola izan da hor lanitia papel interesgarri hori hartzia? Ondo, ja pixat pasaren hotza pasazait, eta oso horitzapen hona daukat egia esan. Oso ondo pasatu nuen, asko empatizatu nuen ere bai pertsonaiarekin, eta, bueno, misteriotxua bada, betelako Eneko Aritza eta politikari guztien munduan bizi, baina berez, harmonia osoan bizi da iratiko janean. Eta, bueno, horregatik lagundu behar dio Enekori, ez? Azken finean, berak ezagutzen duelako ondoen oiana eta natura. Ondo, orduan... Joseba, zer moduz? Zer muzuaz? Potolo egiak dira? Ezin hobe, oso ondo. Azkar eta garbi zoazte, oso ondo. Gio, danak errekoitugula bian, da gero murriztuko dira. Hemen jarri, gatza pixka batako dio, eta laberatu ingo deu. Eta historia hau, zerbait errealian oinarritu zeate, fiziozkoa da, edo pixka danetik topatuko deu, edo... Nondik atea dituzu ideak, Paul? Berez, txikitatik beti eukidut obsesio hori, Euskal Herriko erdiaroko historia hori, Orreagako inguruko historia hori, ez? Eta euskal mitologiaren historiak. Eta pelikula hau idazteko hasiera batean hartu nuen hasiera puntu bezala El ciclo de Irati komikia, non agertzen ziren Eneko Aritza eta Iratiren pertsonaiak, baina gero nik guztiz moldatu dut eta momentu historiko berriak sartu, adibidez Orreagako gatazka edo Nafar musulman hoien mundu hori, Banukasiak eta bar, eta gero euskal mitologiako beste pertsonaia batzuk sartu, Mari Jainkosari importantzia gehiago sartu, eta, bueno, azken finean hori da, osea... Baina hau guztia, oinarrituta da realitatean pasatako zerbaiten, edo... Bai, saiatu gara, alde batetik euskal mitologia dela fantastikoa eta magikoa, baina tago kokatuta garai batean erdiarokoa existitu zana, eta saiatu gara, historikoki alik eta fidelen izaten, ez? Baina nasketa hori pixkat mantenduz, fantasia eta historia, Nafarroako erresumako historia hori pixkat isladatuz, ez? Bikain, onna. Egia esan, ze lekutan grabatu ezuen, ze irudi dauden, pelikula ikustezu eta bertan zaudela emateko, guen dela, ez dakit, guen dela 1000 urte atzea indeula, ez da? Egon ginen bertan, ez? Azkenean grabatu genuen guztia hemen Euskal Herrian, Hueskara ere joan ginen bertan Nafarroako erresumako gaztelu bat dagoela. Hori da. Baina bai, dena izan zen horrela. Paulek eramaten gaitu nahita. Kontatu pixkat hori lekuak, ez dira, leku zaiak izan dira, bertaraino iritsi, arrea eraman talde guztia, argi gabe, kontatu, pixkat. Bai, azkenean pelikula epiko bat sortu nahi bauzu naturan murgilduta, joan barzara Euskal Herriko paraje natural izugarri hoietara, ez? Eta saiatu gara, hori Euskal Herriko paraje ederrenak bilatzen. Pixkat gainera, paraje natural horiek direlako euskal mitologiako deidade hoien isla da edo... Bai, lehen hola zan ia dana, ez da? Eta leku horiek aukeratzeko garaian, errepide ez da on lekuak, ez da? Eta nola indezu araño jun, ez dakit, o saldinan juntzeate, edo lehen bezala, edo... Bueno, beti baimena eskatu, beti errespetu handiarekin bertan grabatu, ez?
Azkenan, naturari buruz ari gara pelikula bat egiten, natura zaindu behar dugu, ez? Du dite. Eta egia da, lekuietara ailegatzeko, saia dela, adibidez grabatu genuen kobazulo baten, Arrikrutzeko kobazuloan oinatin. Eta hor, jaitsi bar ginen 20 minutu oinez, eta gero ezin ginen atera. Egun guztian zehar, eta ginen astebete lurpean grabatzen, egia da, zaila dela, horra, material guztiak eramateko, edo mendira igo, edo basoan sartu, baina gero lortze dituzun irudiak izugarriak dira, merezi du pena. Ona. Bueno, zemuz hori, bixi eta garri, betu inberde zuena da, arginan egiten bezala, dana txukundu pixkat, hemen dagak zuen zakarrontzia organiko botatzeko. Eman lana, Pixka txukunduko deu. Bai, lehendabiziko urratza indadakau. Nik hemen barazkitxo jarri ditut martxan, guain tipula botako, hortxe bota, hortxe dakazu. Vale? Hemen tipulina botako ete bai, eta baratzuri alde bat. Esan bezala, lehendabiziko urratza indadakau. Eta bitartian jungo gea, erreportai bat ikustea. Noa jungo gea? Durango aino. Eta Durangon dago, tabernatxo bat, rugby taldiana, eta ikusiko zu eze gauza goxuak, emateituen jateko. Guazen bertara. Epa, Joseba, Jon eta Gotxon gara, etorri zarie Goienkaie kalera, DRT, hau da Durango Rugby taldearen egoitzara, zatozie gu ezagutzera. Tabernie daruez 30 urteko bilbidie, baina kluba sortu zen apur bat arintzua. Kluba sortu zen 86. urtean, diabete ditu 17 urte, eta hasi zen bakarrik seniorrekin. Urreoko denporaldian hasi ziren kadeteekin, ni zen nintzen kadete talde horren partaidea, da gero urtiekin joan ginen gora igoten. 80. urtean sortu zen bebai nesken taldie. Eta nesken taldie bebai bilbide luzea izan duela eta ondino indarrean jarraitzen da. Garrantzitsu izan zen, sasoi batean entrenatzaile baten etorri zen Hortzi, Getxoko entrenatzaile bat, laguntzarekin eta emandako aholku, entrenamiento, metodologiarekin joan ginen hobetzen, eta pasau ginen, beko maietatik, ia 2 urtero igoten gainun maiaz gora. Eta azkenengo urtie lortu genuen ja egotie ohorezko B maian, da bigarren division. Gero, bai garrantzitsu da jakitxe bai, gu hasieran ez genuela zelairik, orduen hasi zeran entrenetan gainun, itxi osku esan lekuetan. Anedotan moduen, kontau, baten entrenetan genuela Durangoko piztinetan, hau da, landetan eta piztina onduan zegoela, orduen, klaro, pentsaizuan, 30 gazte baloiarekin, errezena zan baten bat bukatzea piztina. Apurka joen da kluba igoten, eta horrek suposatu daude bai, udaletxeak eraiki zuen rugby zelai bat, eta horren bekarri zuen klubaren askundea. Hasi ginen bai sortzen klubaren eskola, hau da rugby eskola. Rugby eskola doie 8 urtetik 14 urte bitarteera, ekipo guztia dira mistoak, eta gero ja 16 urte egiten da bizenien, neskak pasatzen dira nesken senior talde. Mutie jarritzen dute beste urtebi, juvenil maietan, eta gero ja seniorrak. Gutxi gora bera guztiot gaur egun ditugula 250 jokalari, eta daukagu bai veteranon talde bat. Jakaton gainu zenok hor, nire adibidea, bai? Hor normalien hilien behin elkazten gara, eta gero egiten dugu solako 2-3 partido urtien zian. Gure asmoa zan apur bat zakartasun fama hori kentzea, ez dela olako kirol gogorra, eta gogorra bai da kontatua dako, baina ez da fede txarrekoa, ero ez dira, lezinio dauz, beste kirol askotan dauzen moduen. Durango Rugby taldearen historia ezagutu da gero, Joseba, hau danez, sukaldaritza programa bat, itxordua eta paso emango diogu gure sukaldaritza honi. Gotxonek esan duen moduan, nio naz, taberna honen arduraduna eta gaur estik tartartosta egingo dizuet. Osagaekin hasita, hemendeko guazpizuna, Dijon mostaza, alkaparrak, pepinilloak, tipulina eta soia saltza. Eta nola ez, ogia edo tostak egiteko. Azteko, azpizuna, Dijon mostazarekin, pepinilloakin eta alkaparrakin naztuko dugu, eta gatz puntu emoteko soia saltzarekin naztuko dugu. Ni taberna honetan hasi nintzen biharrean, ondala urte bete eta erdi, gastronomiari dagokionez, zamburinak, rabak,
Estik tartar tosta hau, gildak, eta gehien bat pikoteo moduko gauzak eskaintzen ditugu taberna honetan. Nasketa tostan zabalduko dugu, eta azken ikutu emoteko tipulina ganetik botako dugu. Gure bezero normalena da Durangoko jente gaztea, gabaz hau diskoteka modu baten geratzen da, baina gero zapatuta homeketan lehen esan dudan moduan, rabak eta zamburinak eta egiten dut. Bueno, Joseba, gaurko tosta eginda dago, eta dastatu nahi baduzu, etorri Durango Rugby Taberna da. Agur, Joseba! Aupa Jon eta aupa Gotzon, ze itxura, Estik tartar. Estik tartar ze gauza fina dan, Ondo alineatuta, pintxito edar bat, eta gero rugbilaria izan da garagardo edar bat, bai, ez da? Bueno, lagunak, horrela jarraitu, eta gu gurean jarraituko dugu. Hemen, barazkik, martxan dazkau. Telebistan bakizuen magia pixkat iten deula eta 5 minutuan patatak egosi zaizkigu, eta hemen dazkau. Ustu eta betetzeko prest, behitu. Zure kontua, bale? Bai. Ingo zuna da, behitu. Azteko eta behin, tenteka nahitu jarri, pixkat altuago izateko. Orduan, lehen da bizi txapelak moztuko dugu. Orduan, txapela moztuta dakat, eta gero, bertan gelditzeko, behitu, ingo zaigunez, ingo jotena da hemen pixkat lagundu, Bale. eta hau ingo jau, hola, oinarri bezala jartzeko, Oso. bale? Eta gero hemen dakat, sakabolaz deitzen da, pelotitak ateatzekua, honekin jungo zea, ustutzen. Kontu, bale? Bale, eta geratu behar Barroan zizkit jo horrela. jumatzea. Ez, hori behar duzu, hori gero ingo deu. Ure. Hori gero birrindu ingo deu ja aragiakin batea. Politak atetzen behar eskizu, igual hola jartzen du baten bat, bale? Hau zure kontu, horrela jun, Ados. eta irurakin behar dituzu horrela jarri txukun, gero betegarria barruan sartu, eta laberatu alizateko. Eta zu, Paul, maionesa jarriko zu martxan, bale? Ados. Maionesa, hemen dakago ospina. Hemen dikan lau tantu bota berri oso. Noiz hono izan dio norbait egizte dut gagarbi izan da, buah, ospina eta dana barroa. Pixka bota, lau tantu. Arrautza bai osua, botako zu gatza eta ekilorea. Olioa, ekilore, olioa. Orduan, ekilore, olioa botako zu arrautza, biatz bat balin bada, olioa bikoitza. Ados. Gatza pixka bota, ospin tanto pare bat, birringailua azpin sartu, eta moitu Eta gabe ibili. gutxinaka. Oida, gutxinaka. Galdera bat. Bota. Hau ze, azalarekin oso al limite. Ez, pasa, bestela, igual pasa itegea. Lasa Eske ibili. hori egon ez, Oso Baina ondo. pixka gehiago bai. Bale, nagazu pixka gehiagin, baina ez zaite pasa Ez da fiatze, Hobeto da pixka potolo, birrinduta gelditu baino, bale? Patata- Patata goxua egon goa. Bai, patata arabarra, espero, hemen bi patatero daude. Hombre, bi patatera hemen, Ona, bi patatera. Ez da izue, arabarrai esaten baizu patatero, ez da izue izorratzen, ez da? Ez que ba, ez, orearekin. Ore daukagu, bat, ez ja, da? bai. Ala, biardu, Ni zorratzen dit, joatea, erosketa egitera eta patata guztiak izatea kinto Bai, pilokoa. ez dakin nungua. Jo, pues jarri bertakoa. Ba, bai, ba, pena emateu. Danon artean inbiar deulana, jutelen erostea, arabarra jartzen unean orduan erosi. Hombre, Erosten bade edozein, gero ekartzeu edozein. Hori da. Danon kontu lagunak. Bueno, hemen txe, martxan dakau, behitu hemen tipulaia murriztu zaigu, bela xearagila botakoet, eta hasiko nahi zirugia errantzaltza martxan jartzen. Bueno, goia sarietan, ze pena izan da. Gu hemen guzai aber hauek zenbat ekarriko dituen, eta hor, gatu zeate atian, ezta? Bai, bueno, Baina, hore bat bintzat bertan egon, Bai. 5 nominatu, ezta? Bai, hombre, guretzako, joe, 5 nominazioekin hor egotea ja, sari Hori handi bada, bada, ez? bai. Pelikula oraindik ez da estrenatu, eta bueno, eta zaila zegoen, zehaurten peli oso Potentiak onak, zeuden, bai, ezta? Bai, baina bueno, ondo pasa genuen, hori bai. Hombre, eta gero ere, bai, horrez dietorri premiok, baina beste Sitgeseko festivalen, Donostikon, ez dakiz, premio mordoa jasotako Hori da, izan bai, zer, bai, ezta? bai. Kontatu pixkat hemen, zer jaso zuen eta zergatik izan dian. Bueno, estrenatu genuen hori Sitgesen, aurreko urrian, eta proiezioa izugarri polita izan zen. Jendea oso eskertuta, harrera oso polita, eskertzen ziguten pelikula. Osa, zoriondu ere, baina Ze ona, eskertu, eskerrik asko ez? hau iteagatik, ezta? Eta hori ja ere sari bat izan zen, gero gainera hori publikoaren saria, orduan... Benetan balio duna askotan, ezta? Hori da, Eta importantena. efektu bereziak. Efektu bereziak ere, hori da.
estatu mailan egon gara beste 4 festivaletan, eta 4 festival horietan publikoaren saria jaso dugu. Ona, lauetan? Lauetan, bai. Ai, ama, Eta ze beste, ona. efektu Odun publikoa berezietako- garbi, publikoa entzako ona dala. Gero tekniko entzako, igual ez onena, baino podium. Importantena publikoa da beti. Ona. Haientzako baita pelikula. Bakak leno, ere hasi gea esaten ez, leku berezitan grabatu ezuela, jende mordo batekin, zenbat jende onda grabaketa hauetan? Pues eunka. Eundaka, Bai, nola bai. kudeatzeituko, Paul, ni etxian hiru gaituk eta desastre nitxabeilek. Bueno, jende asko oso talde profesionala daukagu hori antolatzeko, eta hasiera batean, pixat beldurra ematu golako pelikula handia egitea, baina gero oso gustora egon gara. Bai, Osa, familia handia egin du. Arropatu zerate bat abestiakin, da danon artean eskiranen gauzak ate egiten dira, ezta? Hori da. Bai. Ondo. Eta zuretzako, Edurne izan da lehendabiziko pelikula luze bat, ezta? Bai. Zemuz ikusi zea, zemuz sentitu zea. Ondo, ni lehenengo aldiak asko gustatzen zaizkit. Hau ere patata usten lehenengo aldia. Eta goxatzen naizea bai. Eskulanetan nabil. Ez, oso ondo, oso babestua sentitu naiz ekipoaren gatik, eta egia da lantaldea ederra zela, proiektuak berak arima zeukala, orduan pila bat gozatu dut, eta hain baldintza gogorrak izan da, elkar zainduz, Baldintza gora esaten zuen, zenbat egunetan grabatu dezu hau? Pixka lodituko dugu pixka gehiago? Gehiago. Igual pixkat... Olio gehiago botatzen, Bai, lodituko zaizu vale, pixka vale, gehiago. ados. Vale? bila Eta betetan. ospin pixkat gehiago. Vale. Bai, bixigarri bota, berbau. Zenbat egune hon zeate bertan? Bila bete. Bilabete buru beharri goizetik gauea, ez da? Pentsatzen dut. Bai, kriston familia indeu. Kiston famili jein dezue. Bai. Olako gauza pasata gero pixkat gran hermano bat bezala, ez da? Gio goguakin behaiekin egon, hor bere gauza gertatuko ja, bai, ez da? Gero kriston Hor behar, pena. gateako dia bikotia, gateako dia zerraldiak, gateako dia afariak, danetik gateako hor, ez da? Bai, eta gainera gu oso zalea gara bazkaltzeko geratzeko, eta horrela egin ditugu ja bazkari batzuk, eta gustatzen zaigu joatea jatetxe honetara, upategietara, oso disfrutoia gara, egia esan. Ondo, ala bihar da. Bestela zertako bizi, Hori da. Bai. Hala ba. Paul, eta zuretzako, ze izan dago, errementari baino gogorrago, askoz lan luzeago, bestia aurrenengo luze metraia izan da, berezi izango zan zuretzako ere bai. Bai, egia esan, errementari baino bi bider handiagoa da, eta bi bider zailago, baina ez dakit esperientziaan edo, baina askoz ere lasaiago, bai, askoz ere lasaiago, eta organikoago egin dut dena, askoz ere zen-ago egon naiz, eta asko gozatut egia esan. Igual errementari lehenengo pelikula izan da, beti zaude hor pixkat. Bai, Zutuago, ez? nik usten den ere txampan, igual lehendabiziko baskari bat ematezu hogeientzako, eta igual urduri zaude. Eta gau esatezu, venga, etorri, pertsonak elasa emango izu baskaltzen, ez da? Ona. Bueno. Nik uste hau igual, ja A ber, oso ondo, emango izu engoiara txiki bat, hoi pixkat harrapatzeko aldezun dana. Honekin harrapatu aldezun dana. Dastatu, eta bakizu sukaldarin gauza honak zer dian. Indeken bezala, dastatu eta esan, behitu olio pixka gehiago, ospin pixka gehiago, rektifikatzia deken bene bai. Planotan gertatuko zaizue batzutan, ez da? Rektifikatu berkoa, horreat dana idatzita eta atea berdun bezala, edo momentuan moldatzen duzu gauza batzuk bai. Bai, beti izan behar da pixkat hori organikoa, ez? Eta improvisatu pixkat, dena eramatu oso prestatuta. Eman hau garbitzeko botatzeko. Baina... Improvisazioak egoten diare bai bertan orduan, Bai, momentuan, agertzen dira gauzak, batean euria badaukazu, igual, azkarra egin behar duzu, eta dialogo batzuk kendu, eta aktorekin hitz egin, haiek ere gauza berriak proposatzea dituzte, momentuan, eta, bai, hori nik uste, pelikulak beti daude bizirik, ez? Amaitze dituzun arte. Vale. Eta, zen muzko girua indizue, zatik anor, kobazulotan, menditan, alako leku berezitan egon, girua ez badu laguntzen. Ona, eske oso ona, eske bestela Lagundu du. ez genuken egingo. Sorte handia eduki genuen, gainera justu hartu genuen, udazkena hasten denean da, ostoa justo gorritzen hasten den momentu hori, oso polita iratiko oianan. Bueno, eta jende asko joaten da ikustera espreski hori. Ja, bai, oso ederra da. Claro. Eske ze polita geldite dianen gure basuak, Etortzen danian udazkena. Pinute eta behitu eta ze tristia pinuteiak, Eta gure basuak ze politak dian, Kolore guztikin. A ber, gauza bat, ari nahi zuzten ere, pues hemen... Txapelare bai dotorretze jartzen naizea? Bai, Oso ez ondo. daukat beste zer eginik. Ezin Uste jabe. dut ja egin Txikiak, dudala. mini. Ni behitu hau, hoi geho txapela jarrengo jo. Aurrentzako. Gazta harretako igual Claro, txapela jarriko jo.
Hemen botako etena da, ja. Espaziak botako ditut honea. Beitu bat, Bai. bi. Ingo detena da, hau, nastu. Hemen soberan dakau. Oie, betetzeko. Baina ez da zer gertatzen. Zergatikan? Sobratzen zaiguna geho makarroi batzui bota eta listo. Baleko izango. Eta hau ingo deuna da, bai, aprobetxatzeko, beitu. Bertan sartuko deudana. Zanpatuko deu. Masatxo bat bezala prestatuko deu. Eta ingo deuna da, patatak bete eta laberatu. Eta kasu hontan, nola dana bideratuta dakaun, beste reportai bat ikustea jungo geha, bale? Arriola gana dutegia, markinan dao, eta ikusiko zu eze blonda arrasako behi eharra dazkan. Guazen bertara. Aupa, Joseba, egunon, nire izena Angel Arriola da, eta hemen Barinako barrexun, Markineko barrexu bat da Barinaga, da hemen biziga, eta deukau blon arrasako behiak, hasi ginen aspalditik, eta horrek manegetan doiek gure bizimodu dana. Gustoi jaku beti ganaue hastie eta hau ganaue elegiduen duen eta hemen gabiz buru belarri genetiki mejoronerik. Rasian frantzesa da, oindala laroi bat urte inguru hasi ziren aproba gehitzen erraza diferentikin, Pirenaikie, gero Marmanda eta gero beste bat Kersi eta hortik urten dago raza bada, deitze jakona blondak etania. Eta konsegidu ben, desarrollo handixeu be, eta jaten daben alimentaziotik, rendimentoik geixen aprobetxeten daben ganau bat da. Elikadura forraji eta lastu eta pentsu bizkatekin hemen laguntzutzau neguen, udeko sikete mate tortez bada belardixen ondo defenditzen da, ondo. Eta eitzen dabe, kanpora eta abril edo zelako denpora datu zen, kanpora eta ikusten da mejorotan juten di eitzen di desente, bedarra eta beste barik. Gero apurka juteza, okeli eitzen baino genetiki mejoretan, eta genetiki mejoretan mozu, bizitako aldozu saldu ganeu geixa. Eta jute masa konkursu eta demostrate mozu barrez, hobeto, ondino be. Da horrek mantendi derecho esku ganagunaz segitzen. Izen balitz karnazerui saldu biherra ia igual ongo kenduteko ikuben duzen danak. Gero, beixek, normatiba bat da label kalida. Eta, jamairu urtin paseten bada ez dako labela emoten. Beti labelakin presio hobi hartzozu eta legintzeza presio hobi hartzearen iu lamairu urtekin bakendu. Zementalak adibidez, ereutetxu zentro de testaje bada Aian, Ibarrola, eta selezionoeten kalifikador bat etortzen da, eta ikustetxu, balixo bada, bezpada be, da egoten di 5-6 hilabete, gero subasta atateko. Da gero jungo di setiembrin Salamankako subasta. Eta, presioik honena gan hartzen di, normalmente. Zezen honen izena oligo da, deukez 5 urte, karri gendun frantzitxik Darrikot izena deuken ganadero bat, eta demostratu dabe hasteko genetika unna dala, bai esni eta bai kualidades maternales esateak ona, eta ordanetan da, raza genetika aprezieu bat da, honena. Neiko formala da, behin horatu tekunde, ez da hain sakarra, eta ondo manegetan, erreza da manegetan, bai. Salamankako ferixi eta Espainien eitzen danik ferixeik importantiena gaur egun. Eta batzen da Espainia dana. Bizkaixen eitzen da Euskadiko txapelketi urte baten eta urren urtein eitzen da Azpeiti. Eta urten markinen toketen da Urrixen, jungoa. Ezin eitzen egon. Oin momentun eitzen dukunik konkursurako behirik honentsuena, hau da, Marilin izena dauke. Eta, hainbat aldiz eta dau, gazte-gaztetan hasitxe, bai Salamankan, da bai hemen be, ataitxu premisuk, grupa luzi, zabala, nalga luzik, kostile gitxi, oin momentun ernei da, eta tripetzu da, baina berez behi tripe gitxiko bada, estimatxuen deuen behi bat hori da. Ganauek, ipintxe jako izena 6 urtetan jaixoten dan, haren hasierako letrie urtean arabera izeten da.
Oin bi urte jaixo zirenak, errekin aztezin, da bai pintxezu izena Rubia eta Andreskoen izenak pintxetxuz pilo bat. Hamendaz, Noemi, Mirari, Marilin... Bueno, Joseba, zuk segi zeure lanakin, baina guk hemen dugu geurie, eta honekin jarraitzuko aldaun arte bintzet, eta nahi osun arte agur, etorri nahi zuenin, Arriola ganadutegia da hau, Markina. Aupa Angel, artista, ze behitxukunak, Ze harrak, ondo zainduta, esan deken bezala, beti belarra, pentsuo, larretan ateata, eta ze katxarrua dian blondak, Oida ipurdi aldeketa, oida xerra jarrak eta txuletak eta dana ona. Bueno, nauzi, horrela jarraitu, eta gu gurian jarraitu behar dugu. Beitu, hemen txein deuna da, esan bezala, eman dugu beste 5 minutu hemen zukalden pixka patatakin, eta dur, nehin gozuna hemen, beitu, oida jarriko zu hemen, eta beti ingoituzu. Baina lehen da bizi hemen pixka patata hauek, pixka bota dituzuna, pixka sardezkakin nola pixka zanpatu, bale? Eta gero ingoituzu, bete, gazta, hau jarriko dugu, ingoituzu iruxerra moztu, gainen jarri, eta laberatu. Eta zuk, Paul, jungo zea behitu, irugilarra hau indeu, zure maionesa hori aberazteko. Eta ingo esuna da, bota. Alde batetikan, xigortu deun irugilarra. Hemen dakau, baratzuri, ipula utza, botako jozu, siapia, erdilla, mostaza. Ah, bale, ados. Ulosteko, siapia botako diogu, erdilla, eta soia saltzare bai botako jozu txorrotada txiki bat. Soia eta hau, tamainan pixkat, bale? Bale, ados. Hoi zure kontu. Eta hauek zenbat? Eta hori ere bai bitu, goiara txiki bat emango izut, eta bota bakoitzetik pixkat. Eta leheno bezala, dastatu, eta gero zoze berbau, rektifikatuko jau. Eta maionesa guztia botako. Bai, dana bota, bai. Ni usten dut hobeto hori, maionesan ontzira. Hori, deketa, arrazoia. Hau hemen. Bai, hobeto, nire ustez. Bueno, hau hementxe, nahezu bol bat emango izut, beitu, gauza tingo jau, Paul. Txukunago ibiltzeko, goitxo bat emango jat, bolea bota maionesa eta hemen nintzak nazketa, bale? Venga, zure kontu. Bueno, eta Paul, bi pelikula indituk, hau semi eukitzeken nian bezala, bigarren semi egin azaltzei eta galdetzei haber irugarrena martxan da hon, inola bil. Bai, bueno, ja, orain irati estrenatzeko irrikitan, ez, da energia guztia promozioakin, eta hola. Baina ja badauzkat buruan proiektu herriak. Bai, ja esmatxan. Gaina bestia guen dela 5 urte hasi bat zeinan, seguru proiektu berriare ja ibiliko dara aurratuta pixkat, ez da? Bai. Bueno, nik hor jarraitzen dute euskal mitologiarekin, da historiakin, da holako kontua guztien zaizkit. Ire historietan. Bai, pertsonala bada kontua, bihotzetik eta raietatik ateratako historia da, ez? Eta hola nahi gabe, energia gehiago lagatzen dezu eta buru belarri biltzezea bertan, ez da? Bai. Eta Edurne, zu nola zabiltza? Ez dakit, guain, urrengo pelikulak edo guain serien bat edo badakit... Gauza hainbeste dituzu, ez dakit zertan ibiliko zean. Iratirekin tope, baina gero errodeia bukatu genuenean antzeslan batekin hasi nintzen, da orain biran gaude, dauka izen bitxia. Deitzen da, zeo zertan dabil, baina ez dakit zertan. Eta zertan datzaz? Familia bat da. Eman nola, pixkat aurreatu, dana kontatu gabe, pixkat. Familiari buruzko antzeslan bat dela esango genuke, eta nazten ditu... telebistako sitcomaren lenguaia, esan dezagun, eta pixkat, hola, bai drama, bai komedia. Pixkat unkitu, pixkat parre. Denetarik. Danetik, bizitza bezala ordu. Ondo. Bueno, hemen txe, nik ingoetena da, behitu, esan dizuten bezala, hemen mami hauet botako ditugu barroa, hola, zapore mordo bat emateko gure piperrei, baita tomatei, eta geomon gatza puntua, eta hoia, entxaladan azpin jarriko dugu txukun. Eta Paul, zu guantxe, zuzendari lanetan ibilizea, baina gidoilaria zea bai, ez da? Bai, bueno, nire historiak idazte ditut ere. Bale, oza, hau eik idatzi, errementarire bai, zeuk idatzi zen. Hori da, bai. Bale, onda. Bai, azkenean, bueno, historia kontalaria naiz. Ados. Ez narratzaia. Onda. Historia kontatzeko, prozesu guztia dituzu, idatzi, ere diseinuak egin, ze marraskilaria naiz ere, orduan, izak mitologikoak eta storyboardak eta hori guztiak marrazten dut. Friki jaiz, benetan, Bai, Ona. Ala, izan behar dibizita hontan, zoze gustatzen bazaik, buru belarri, bakoitza berria, ni. Orduan,
Orduan, gidoilariai ulertu dio kontan, ez da? Horre bai erresago ulertzen, ez da? Bueno, badauzkagu gure mobidak. Bai, gatazkak eukitze dituk, Bai, tipoa zaila da bat. Bai. Gola esate deure bai, guk adibidez iten deu. Gidoilari gauza bat esateu, zuzendariri beste bat esate, eta nina eten naite, eta bueno, aurrea jute gea, txirrik itxarraka. Ondo. Zemuz, hau, Sino, be, baina ingo orain leuna da. txapela jarri behar dio? Txapela gabe erreko deu. Txapela gabe laberatuko deu. Beitu, hor dakau ja grilla jarrita. Vale. Igual hemen jarriko ditugu, albon, eta beruak ateatzeko. Eta kurruskare, besti, epa, hau bizikan aldao. Bizikan aldao, hau. Torri aionea. Kuantu zibili, Zure lan guztiak zapusten nahi naiz. Que, a ver. Ai, ama. Bueno, ingo deuna hola. Eta gero ikutu bere sitxo bat eukitzeko ere bai, beitu, bizikan dazkazu, Gatza pixka botako jo gainean. Hola, kurruskari hori geho gatz pixkatekin topatzeko. Oso no. Beitu. Zutitu hori, Baina zer din diazu hemen? Ez que, zu ez. Garrakin dizkian, ni. Vale, labean, dago. Itxo ingo dugu hori kurruskari geratu da dila, entxaladantzako listo, eta maionesa hori ze itxure harraka, Bueno, a ver. A ber, daztatzeko hemen dakazu. Ze musko atea zaizun. Zoze gehiago gerbau botatzeko. Bueno, eta Paul, ziniaz aparte, musikerua ere baiz. Aterako zu Txeiko bai hori. zufarre. Kontzertua bota aldituan danon aurrean, oan serio mantendu da. Oraindik zuzenean ez dut. Uendi zuzenian ez? Ta taldian nunda kasu adibidez, zenba zeate taldian o? Hiru zeate. Bai, eta hortzak, deitza. Hortzak, deitzek. Eta ze musika mota jotzen dek? Metala hola ospizutxua. Vale. Eta saratatzua. Zaratatxua, ondo. Hala, bihardik, zarata pizkatin berdi bizitza hontan, bestela, hobeto txian geldiu, Deskargatzeko. Deskargatzeko, ondo. Eta zuk, zeiten zu ordu libretan? Nik lo. Lo? Bai, Bai. Zenba lo itezu, asko? Ez gustatzen kirola egitea. Eta lo egitea, bueno, infinito gustatzen. Bai, Ze, eske ze gauza hona dan, loin gabe Ez que ezin nahi genuen gabe, bizi. baina ez que behar dut. Egia Katzen esan. dit gorputzak. Zenbat ordu dituzulo, asko? Osaldu dana, batzutan 3 ordu, eta alba dut 10, 10. Ondo da. Eta kirola, ze kirol mota ematen zu, zertan... Denetarik. Garaiaren arabera. Pala gustatzen. Pala, salia zea? Bai, ez nahi zona, baina zalia bai. Ona. Gustatu zaitu, izateak guain batzu guain frontenis. Venga, pala eman, Betza, bizkate aurra, Bai. Ondo. Bueno, hemen txe, behitu intxala da, ze simple eta zer xau, zu moztituzun barazkikin labea sartu, atea, bertan bota deu batzu ja, gainean burrota bituz, barrutikan eharra egon behar duenek. Eta guain, albaka fresko pixka jarriko jau. Gio, inbiar deuna da, patatatxuak hemen jarri, eta maionesa hemen lagungarri. Inda, dakau gure gaurko saioa. Bueno, eta sukaldean, sartezate sukaldean, ze musko zein dia zuen errezeta erreginak, adibidez, ze gonbidatu dakazu etxian, irati pelikula ikusi berde zu etxian, da ze prestatuko zenun, pikoteo bezala edo. Patata tortilla. Vale, horrekin, inoiz ez duzu kale iten, ondo. Bai, zer gehiago, zertan zara. Ni adibidez, hola, igual komplexuena arrai sopa. Arrai sopa iteke arra. Benetan? Bai. Nola prestatzen dek, a ber, kontaitu. Legatza, erosten dudanean legatz bat, Bai. burua normalan mantentzen dut, eta pare bat buru dauzkadanean, hori, kendu buruari haragi guztia, sartu almeja batzuk, tipulakin eta bar. Pizka goxatu. Hori da, eta vale. gero, bueno, guztia, igual gamba batzuk ere sartu. Loditzeko hori erabiltzezu sopako gila edo zela? Ez normalan, ez, tomatea, pixkat pimentoia, eta barazkikin iten dezuela krematxo bat. hori da, Eta gero aragila gatea garbi-garbi. Hori da. Ze ona. Ez que bakizu guegoten gara promoan eta lanean eta beti kanpoan, etxetik kanpo, Bai. eta orduan gustatzen ego asko joatea leku goxotara Vale, eta jute zatenien, ze aukeratzen dezue? Oraindik ez gara joan Janari esaren etxera. exotikoak, edo jute zate esan dezun bezala, Edo zer. opategi batea, Dena edo ondo. sardoteira, o noan gustatzen zaizue? Dena ondo. Dena Bai, ondo. dena ondo. Bai. Konpainia ondian beti dena ondo, ez da? Bai, bai, Hala bai. da, hala da. Bueno, hemen txe, esan deun bezala, bukatu dugu gure historia. Inbeletena da hemen daka soia salta pixkat hau, botako jote hemen, gainetikan horrela. Baina hori da krema bezala, eh? Bai, dado ja murriztuta Osea, pixkat. Ez da guain likido. Ez, murriztuta dakago ja. La jarriko jo. A ver. Oso ondo. Hau ere listo. Hau listo. Eta itxoin behar dugu, a ber, nola dijo azten hauek. Bitu zeitxura hartzen nahi dian, borobila jartzen nahi dia.
Bueno, badi joa urtutzen, beste minutu pare batian, jakurruskari geldetuko da, eta bikaina, ingo deula pixka txukundu, perexila pixka pikatuko jasue, bale? Gio, maionesa igotatzeko. Beitu, tori. Hau, zure kontu. Nola pikatzezu perexila, sekula pikatu aldezu. Bai, baina Beitu, truko bat emango izut. Beitu, inberezue pelotita bat. Ah, bai, horraino bai. Bai, pelotita ondo iten bat zue, gio garrantzitsuena da lehendabiziko mosketa. Zan nik hartzen baet, baitu, Hau egiten baet, eta fin-fina egiten baet. Ia pikatuta dakat. Gioia beste bi pasada eman, eta inda dakau. Askotan, jende hartzea hola, hartzea pikatzen horrela. Ja, imposible. Eta dena pikatzeako papilla bat itea. Eta orduan garrantzitsua lehendabiziko pasada, baitu. Eman. Probatu. Tori, hartu eta probatu. Lehendabiziko pasada fina. Eta ja fina teatzen bada, ja hori ja bikain dago. Pelotita egin eta aurrea. Bueno, eta gauza batekin gehatuko bazinaten irati filmana, zerrekin gehatuko zinaten? Ze izan da zuetzako Paul Txundigarrena o gehiena bete izuna historio honekin? Bueno, niretzako, ja esan daiteke, ohore bat dela gure euskal mitologia eta kultura zinemara eramatea, ez? Niretzako hori ja hil naiteke lasai. Bai, ona. Zuaitza landatu, omen dana indek, zuaitza landatu umiain da liburu idatzi, ez da? Ona. Egia esan, bai, holako pelikula potentek ez dieiten normalen, ez da? Hemen Euskal Herrin eta hori bat izan da, eta gaina zuek bertan egotia guendik eta gehiago. Bueno, hemen pixka gehiago botako jot. Irakasle. A ber. Oso ondo. Bikain. Bentsatzo erakutsi zuen dike bai, ez da? Zerbait. Bai. Ondo. Bueno, hemen ni usten detau ja listo dakaula. 6 txura hartu duten. Edurne, prestatuko dituzu olako patata berriz ez noiz bait, ez da? Bai. Ez gaurkoan utzi dena, Ja ikasi dut. Ja ikasi ezu, ona. Bueno, atako ditugu bertatikan, ez ikutu, oso berua dauta. Bueno, zinetan, zenbat zinetan estrenatuko dau? Estatu mailan leku guztietan, Euskal Herrian nun topatuko deu? Ba, nik uste, sinema guztietan. Sinema guztietan, bale, Saiatuko gara Euskal Herriko arreto guztietara heltzen. Saiatu gutxienez. Eta gero estatu mailan egongo da nahiko batzuetan. Ze ona. Bueno, azteko eta behin, nahi zizkizut eman zorionak. Ni esker. Olako pelikula eharraitatik, nola ez olako gazte... bizikan aldao. Ez horretik, nahi eta jarri beste ondon, pehauta. Ikusten un hori pizka da raro moztu zula. Bai, igual hori da zuk egin duzuna, Arrazoi. Segurazki. Bueno, hau jarriko dugu txartelatxo bat. Eta beste, bai. Bueno, eta gaina, esaten nahi nintzana, holako jende gaztiak ingainea, holako pelikula eharrak, urte askoan jarrai dezala, eta beste pelikula asko etor daitezela, ez da? Bai. Zorionak eta jarraitu, olatuan, goxatzen. Bueno, hemen maionesare bai jarriko deu, bizkak gehiagik gabe, horrela botako joan berezia oso ondo moztu dezuna. Eta beste gabe, hemen askau, laben betetako patatak, piper eta tomate eta gaztak indako entxaladearra, eta bikote, jarraitu esan dakua guri goxatu arazten, eta zuek bai goxatzen. Ados? Bueno, lagunak, aio, ondo pasa, eta gaurtik gaurrea, zinemara, eta gaurre bai barne.